Ai, ke lejos suenan esos tiempos. Mundukidek laguntzen dituen pertsonak ere, urrun daude, baina gaur, gertu sentitu nahi ditugu. Orain, kooperanteek errezitetutako olerki hauen bitartez gogoratuko ditugu. Sorozabal Maixuaren Maiteren akordeak entzuten ditugun bitartean. Los versos de Aitor Sarriegi munduaren bueltak eta bira nos hablan de compartir, de cooperar, de trabajar y de transformar este mundo, porque todas las personas somos parte del mismo planeta, somos mundukides. Zahar, diribila, bost urte, hamar, ehun, edo mila. Zenbat denbora ezberdinentzat berdintasunaren bila. Ez alda hobera kasu, biok, biontzat, egin eskero, bat egin eta bihazu. Beti delako biona, mundu honi dariona, zergaitik ahaztu zoritxarra, eta partekatu zoriona. Auzolanak pausoz pauso, argitu ditu zenbait lauzo. Lana denontzat egindakoan, mundu osoa da auzo. Aldaketaren argira iristekotan argi da. Munduak buelta eman behar du eta ez bakarrik bira.